ideia edo galdera batekin hasi nahiko neuke. Eta pentsaisue, eh, galdera ingo dotzuet eta pentsaisue hausnartu eh, ondo zein eh, erantzun emon. Eta galdera da, hemen norbaitek aldatuko leuke bere bizitokia bizkaitik kanpora bizitzen joateko. Hau da, joango sineteke eh, arratitik kanpora bizkaira kanpora bizitzen. Hori, aldera potoloa da, gero, eh? Baina, konparatu zelan diren hortik kanpora, eta zelan bizika izen hemen. Konparatu izu zelako zerbitzu publiko eduki ukiezen hortik kanbora eta zelako zerbitzu publikoa edo zen guk hemen. Komparak eta hori derrigorrezkoa da. Erreferentziak eukitie guk derrigorrezkoek dire. Eta konparaketa eta horretan, eta zei da zue, bizkaia baino beste Tokio berik dagoen bizitzeko, nik ezetz dinotxuet.